Non dago nire herria, erreka bazterrean, ala gauaren ertzean. Aipatu ezin den iragan batean, ala zoririk onenean, memoriaren desolazioan. Orain utxik dauden galabozoetan, ala mamuen bizitoki diren ziegetan. Eskuirekin ozentetan, ala damuaren besondoetan, nigan aldaramat benetan. Non dago nire herria, zein destinu edo zein aluzinaziotan, ze itxas argiren dardari zoetan. Telefonoaren fronteran, mesfidantzaren banderan, kontrarioen kimeran, bitan zatitua, irutan isildua, bere baitara bildua, bitan zatitua, irutan isildua, bere baitara bildua, bitan zatitua, irutan isildua. Non dago nire herria, esperantzaren tentsio ia itogarrian, neguan umen zokomialarrian, amnistiaren krabelin gorrian, Gulliverren zorretan, hiltzera itzultzen direnetan, jada ez daudenen atxetan, jada ez daudenen atxetan. Non dago nire herria, nigan dagoela hori da, nirekin joan etorri da, ta nirekin batera iritsiko da nire herria. Bai, nigan dagoela hori da, nirekin joan etorri da, ta nirekin batera iritsiko da nire herrira. Itzuliko da nire herrira, itzuliko da nirekin batera. Nire herria nigan dagoela, edo ez ote dago elkarrengan. Nire herria ez ote da gure, ez ote den gure herria. Nire herria nigan dago, gure herria
elkarrengan, gure hitzetan, gure hotsetan, elkarren ahotsetan entzuten duguna da gure herria. Ongi etorri, Gipuzkoako bereizgarri gorena bere jabeen esku jartzeko ekitaldira. Kantatzen dugun herriak kontatzen gaitu. Eta idazten dugunak ahoskatzen gaitu. Ahoskatzen dugunak ahots batzen. Eta elkarrentzat kantatzen eta idazten dugun herri hau bere baitara bildua egonez edin, etxez etxe ere ahoskaz edin, horrizko herrixkak banatzen hasi zen jaka. Eta jakaren horriak laster ziren kaja. Eta multikopistan horriak nola, anaiak ere hala. Ohartzerako bilduma lehenak. Ohartzerako talde bigarrenak. Horrizko herrixkak ereiten. Gure herria. Elkar, zabal, hartzen duten ahotsena da, gure herria. Duela mende erdi, euskal liburu eta kantuen argitaldarian elkartu zirenak, bikoiztu eta gure herria etorkizunari kontatu eta kantatuko zion denboraren kapsula betetzen hasi ziren. Eta kapsula hartan, gure herria New Yorkeraino heltzen zen. Babiloniaraino, untaz eta hartaz, munduari esanaz, Baskonia, un peuple, une nation. Eta zeru ertza oskorri, kaleetan barrena, zebiltzan berriro, juergasmoan, Bilintx, Salvador eta Etxepare, kantatzera noazu, gure herriko hirietan kaleak hartuta, biziaren altzotik, gure hirien arterietan eta ikastetxeetan, gure hitzak, gure hotsak, punpatzen, zabaltzen. Eta bueltan heltzen zen indarra, berriz ere herriaren zainetara. Gure hitz eta hotsak, herri honen gorputz osora punpatzeko bezain bihotz izan dugu elkar. Eta isiltasunean, narrazioak eta gaueko ele isilen baladak. Azken dantzak eta lehen aurpegiak, bizarro paro eta ilunez gure herriko ahotsak. Artean izen eta abizen, promesa soil edo zenbaki huts. 1, 3, 4, 5, 6, 12, ez dok 13. Sortzaile gazteak, ahots gori, begirada sor, tumatxak. Eta bizarrik gabeak, ahots guri, begirada zur, baikor. Atahualpa Yupanqui euskeraz, eta ahots zuriz zekarren, aizpatasuna ametxetan ekarri zuen ahots berberak. Izerdi hotz, odolbero.
Hazia sortzen denez lurrean jarrita. Hutsune batek zenbat sor lezakeen kontatzea da, elkarren historia kontatzea. Hazia sortzen denez lurrean jarrita. Lurra kimuen bidez dator aldarrika. Gure herriaren historia, elkarren historia, beharrak eragindakoa eta beharrez egindakoa da. Denboraren kapsula ez da munduari nor ginen esateko, baizik nor izan nahi dugula. Edo akaso bagarela nor. Gure herri honetan biharra beharra delako, edo beharra biharra, eta ekitea giharra. Nire herria nigan dago, gure herria elkarrengan, eta elkarrengan ere bai, elkarren herria eta elkarren herria. Ana Urkiza, Laudativa. Gipuzkoako Foru Aldundiko aldun nagusia, herri agintariak, elkar taldeko kideak eta ordezkariak, adiskideok. Gaur, elkar taldeak jasoko du Gipuzkoako urrezko domina. Gipuzkoako Foru Aldundiak esleitzen duen garai ikurrik edo aitortzarik handiena. Azken 50 urte hauetan euskara eta euskal kulturaren garapenean eta sustapenean egindako lan eskerga eta eskergaitzagatik. Niri laudatioa dagokit, ohore ezin handiagoa. Eta baita ere, sortzaile eta euskal herritar gisa, inoiz kitatzea lortuko ez dudan zorraren zati txiki bat bederen, kitatzeko aukera paregabea. Nik asko zor diot elkar taldeari sortzaile modura. Guk asko zor diogu elkar taldeari euskal herritar gisa. Eta Euskal Herriak ere asko zor dio elkar taldeari herri bezala. Guztioi ere aski ezaguna zaigu elkar taldearen 50 urte hauetako ibilbidea. Eta horrexegatik hain justu, euskara eta euskal kulturaren alde egindako lanagatik saritzen dugula edo dela esatea, bere handitasunean eta zabalean mugagabeegi edo zabalegi edo zehazgabe edo aukeran uki ezinegia dela dirudit. Hori dela eta urrezko merezimenduaren arrazoiak ukitzeko saiakera izango da nirea. Eta horretarako nola ez literaturaz baliatuko naiz. Aforismoetan laburbilduko ditut giltzarri diren edukiak. Eta elkarrek argitaratutako garen hori, nire liburuan jasotzen diren euskal balioak berrikusiko ditut eta berraztertuko ditut elkar taldearen jardunean. Horretarako, laudatioari jarri diodan goiburutik bertatik hasiko naiz. Titulua jarri diot, 50 urte ametsa zeharkatzen. Elkar taldeak ez ezik, literaturak ere ametsak ezur mamizko bilakatzeko ahalmena duelako. Joseba Jaka izan zen argia ikusten lehenbizikoa. Eta haren ideia babesten ondotik Goio eta Jon Anaiak. Biblia eta entziklopedia saltzailea zen Joseba. Eta etxez-etxeko salmentan aritu izanak 2 argazki eskaini zizkion. Bata, euskal jendarteak zuen euskara eta euskal kulturaren gaineko ezagutza apala. Eta bestea, garaiko jendarte hark zuen baliabide urritasuna. Argidaletxe baten beharra somatu zuen berak, jakintza eskuratu eta biderkatzeko makina. Ikastoletarako materiala euskeraz prestatu ahal izango zuena. Ordurako jada, garbi zuen Joseba Jakak eta hemen dator lehenbiziko balioa,
Euskaldun egiten gaituen lehenbiziko ezaugarria euskara eta euskal kultura dela, eta ezagutza horrekin jantzibarrea zegoela euskararen herria. 1972 urtea zen, Baionan Euskal Liburu eta Kantuen argitaldaria Elkar sortu zuenean. Lehenbiziko aforismoa. Pospolo txiki baten argiak inguruko ilauntasun handia ikusteko balio du. Orduan hartu zuen Elkarrek bere esku euskara eta euskal kultura sustatzeko lema. Sinetsita, herri batek zenbat eta hezkuntza eta kultura maila handiagoa izan, are eta herri indartsuagoa eta kohesionatuagoa izango dela, eta baturik ekingo diola bere etorkizunaren erantzukizunari. Herri izaera hartuz eta herri izate jarraitzeko borondatea agertuz. Horixe baita euskal egiten gaituen bigarren balioa, herri izateko borondatea. Herri ikuspegi bat eta bera Jagondu Elkartaldeak sortu zenetik. 7 probintzia, 7 errealitate eta 7 erritmoz jantzitako lurralde ezberdinen aurrean helburu nagusi bat indartzearena, itsasargia bezala mantendu dena gaur daino. Bigarren aforismoa. Konpromisoa zer den. Etorkizunean baizik sinesten ez dutenek sinpetzen dutena. Eta hau guztia frankismoaren ondar garaian. Gurasoengandik ikasia dut, garai hartako diskak eta liburuak iparraldetik ekartzen zirela, eta etxeko ganbara zokoetan gordetzen urrezkoak bailiran. Argitalpen lanarekin batera, salmenta eta banaketa arduratzea erabakitzea izan zen ondotikoa. Elkarrek hasieratik izan zuen argi, zerbitzu integrala eskaini behar zuela. Sortu, ekoitzi, banatu eta saldu, liburuaren baliokate osoa antolatuz. Eta hemen ere izan zuen arrazoiak eman beharrik. Zeren eta gure herria oso herri lotxatia da diru kontuekin. Euskaldunok ez baitugu diruagatik lan egiten, maila goragoko arrazoiengatik baizik. Elkar taldeak argi izan du ostera, 3. aforismo honek dioena. Lana musutruk egiten denean, zailena musua jasotzea da. Hau da, herri bat ez dela amets batekin bakarrik sostengatzen, ametsari handia izanagatik ere, oinarri ukigarri bat jarri behar zaiola, eta jakaren hasierako ideia hura ambizioz jantzi zuen, negozio ikuspegiz. 4. aforismoa. Ambizioak kalte handia egin dezake bai, batez ere ez daukanari. Elkartaldeak argi zuen, eta jendartea ere ulertzera helduko zen. 5. aforismoa. Diruak baino gehiago balio du abiatzeko gogoak. Kultura ere gure ekonomiaren parte handi badela azaldu behar izan zen, eta demostratu kulturak ere baduela ekonomiaren lengoaiatik. Hala behar duela kultura modu profesionalean sortuko, kudeatuko, sustatuko eta zabalduko bada. Kultura ere gure ekonomiaren parte izan dadin. 6. aforismoa. Jende batek ez du diruagatik lan egiten, ekonomikoengatik baizik. Eta ez nola nahi. Zalantzarei gabe esan dezakegu, Elkar taldeko gidariak ekintzaileak izan direla. Euskal egiten gaituen 3. balioa eurena egin dutelarik. Eta ekintzaileak izan dira, euskararen eta euskal kulturaren herria irudikatzeagatik. Euskal kultur industriaren oinarriak finkatzeagatik. Negozioa dibertsifikatzen eta behar berriei egokitzen jakiteagatik. Enpresaren biziraupena bideragarri egingo zuen molde juridikoa hartzeagatik, erakutsitako lanerako moldeagatik, beti elkarlanean aritzeagatik. Gaur, ez baita euskal kultur industrian irla bat, egonkortutako ekosistema handi baten zorua baizik. Garai bateko militantismoari
euskal egiten gaituen laugarren balioari, hau da, lanari, profesionaltasuna eta taldeko gidarien bizioa eta ekintzailetza batu zaizkio. Gaur egun, 400 langile baino gehiagori lana emateaz gain, eta hauetako 48% emakumezkoak berdintasuna oinarri, lantaldeari zera irakatsi zaio. Duela 50 urte, pospoloa piztu zuen jakaren argiaren jagole direla. Belaun artekotasuna xede eta errelebo berria lemaren aiduru. Ur pixka bat dago mesedez. Zazpigarren aforismoa. Militantziak ezin du galtzear dagoen kultura bat gorde, baina bai, kulturak auspotu beharko lituzken militanteak zaindu. Zeren eta gaur, garai batekoa baino inozenteagoa dirudien ondoko mehatxu honi ere aurre egin beharrean gaude. Eta aforismo bidez esango dut, dena idatzita badago, zertarako irakurri. Baita testu liburuak formatu digitalean bakarrik eskaini beharko liratekela defendatzen duten ahotsei eta merkatu joerari ere. Asmatzen jarraitu beharko da bai. Elkartaldeak lortu du duela 50 urte Joseba Jakak piztu zuen pospoloa sutan mantentzen. Herriaren ezagutza premiei eta hutsunei, garaian garaikoei, erantzuten. Merkatuaren aldaketak eta mehatxuak gainditzen. Elkartaldearen helburu nagusia euskara eta euskal kultura sustatzea izan da eta da. Euskaraz pentsatu eta bizi nahi duen herri bat bilakatu gintezen. Gure seme-alabak euskaraz hezi genitzan. Euskal herri bateratu baten irudia eraiki genezan. Eta gure bizitzako doinurik esanguratsuenez lotara gintezen. Elkartaldeak pospoloari piztuta iraunarazteko enpresa saria antolatzeko bisioa izan du. Pospoloak piztuta irauteko beharrezkoa den enpresa egitura definitzen. Merkatuari begiratzen eta egokitzen. Eta pospoloaren argia handiagotuz inguruko iluna ezabatzen. Elkartaldeak Gipuzkoako euskal ekosistema kulturalean gune zentrala eta zabala irabazi du. Gipuzkoako motor ekonomikoa handinetako bat bilakatuz. Eta bere sektorean, estatutko enpresa talde liderra izatera iritsi da, behin berriro, euskaldunen ekintzailetza eta herri ikuspegia beste batzuen mapan ere kokatuz. Atzera begiratzen dudanean, neskato bat ikusten dut Durangora bidean, diru pixka batekin poltsikoan. Etxeko diru danak hartuta doata, dio amak atzetik marmarka. Neskatuari unibertso berri bat ireki zitzaion, bere ikasketak, bere sormen ahalmena eta bere herri iruditeria euskaraz garatu ahal izateko. Gaur ere, euskara sortzen, pentsatzen eta bizitzen darrai. Eta ez inori esan, baina berak bezala beste milaka eta milaka eta milaka herritarrek baita ere. Honen bestez, Virginia Woolfen aipu batekin amaituko dut. Berak dio, bizitza amestea da, esnatzea da hiltzen gaituena. Horregatik da Laudotio honen goiburua 50 urte ametsa zeharkatzen. Esnatu beharrik gabe, ametsa bizitzen jarrai dezagun. Eskerrik asko eta zorionak, bihotz-bihotzez, elkartaldeari. Esnatzea da, hiltzen gaituena. Pospolo txikiark, ordea, ipurtargi asko bildu zituen bere distirara, bere epelera. Eta mende erdi batek zeharkatu zituenean ere, esnatu zirenean, ametsak han jarraitzen zuen. Denboraren kapsula, ametsen kapsula zen. Xuxurla bat gure ideiei, esnakanta bat gure adimenari, eta oraindik argi dagi.
Amek ez dute bigarren sexua frantsesez irakurri beharrik izan, eta printze txikia gauza ikusezinez mintzo zaigu gure ikusezinean. Eta zenbaiten ezin ikusirako, egunkaria gizarte zibilaren arrakasta izan zela konta dezakete gaur falta direnek ere. Berria bultzaka dator, zorionez. Eta viniloei kaseteek bezala, kasetei diskoek bezala, diskoi plataformek bezala, bultza egiten diete azken aurpegiek lehengoei. Lur bat aratago, lehen aurpegiaiek dagoeneko bizar urdinduz. Bide bat zapatazolei itxatxita, antologiatan eta memoria bildumatan datoz ahots urratu. Orain, gazte direnen ondoan. Unkidura kuttunak eta aukera berriak. Elkarren eskutik bide berriak urratuz. Elkarri bigarren ahotsak eginez. Elkarre ekarriz. Elkarren egarriz. Elkarren lokarri. Katebegiak. Fantasia. Eta paper horituen ondoan, zuriak. Eta paper zurien ondoan, orain, hori berriak. Birziklatuak. Zikloa ez baita hutsetik abiatzen. Aurrekoen oihartzunetik baizik. Abestitzak eta poema kantatuak, odolaren mintzoa, azukre koxkorrak memoriaren mapan. Eta azukre koxkor haiek belarrietan urtu genituenok, badakargu oroimen gozo bat soinean. Eta tabernak isten dizkigutenean, elkarri sorbaldak helduta, kulunkatzen dugu. Behin piztu zuten poxpoloak, gure mugikorreko linternak pizten ditu gaur. Azkena, gure alde. Itsasoan urak handi dire, eta uholdeek irentsi zuten uztaren zati bat. Gure herriko lanak handi dire, eta saiak zai, diligentzien bueltan, planeatuz, noiz etxiko. Gure herriko lanak astun dire, gogor dire, baina zatiturik gaudenontzat. Zeren elkar, zabal, hartzen duten ahotsena da, gure herria. Duela mende erdi, euskal liburu eta kantuen argitaldarian elkartu zirenek, bikoiztu eta gure herria etorkizunari kontatu eta kantatuko zion denboraren kapsula betetzen hasi ziren. Eta kapsula hori ez da lagun izoztua, ez da aulki bat elurretan, kapsula horrek kantuz kantatzen du katxiporreta. Eta azaletan, mamia ageri. Gintza guztietako zigiluak, elkarren ondoan, elkarrekin, bide lagun, gure herria, elkarren eskutik, eta elkarren eskutik. Soto, garaje, txoko zegoen euskal material guztia bildu eta sasi klandestinidatetik atera eta herriko plazara ekartzea izan zen helburua. Justu Fermin Kalbeton kalean bilintzi liburu den da iriki genuen eta harrera izugarri ona izan zuen eta hortikan nolabait jouten da abiada berri bat hartzen. Hutsune handia dago eta hor nolabait hasi
aurrentzako eta gaztetxoentzako ipuin, irakurgai eta horiekin hasten gara, eta gero, ia helduetara ere heltzen gara, nolabait kanpo guzti hartuz. Baita ere, musika lantzen dugu, batez ere grabaketako estudioa jartzen dugun unetikan. Hor, izugarrizko salto bat ematen du musikak ere. Euskaltzale, abertzale, idazle, kantari batzu, gure buruan erabiltzen behar ginuela argitaletxe bat sortu. Zeta gogoratzen naiz, Philips multinazionala adibidez, etorri zen Peio eta nire ganat beraiekin grabatu nahian disko bat. Eta guk ez ginuen gure kantuak hoien eskutan utzi nahi, eta hasi ginen biltzen, eta Manes Pagola, Daniel Landart, eta idazle eta Jean-Louis Davant eta horiekin bildu ginen, eta pentsatu ginen behar ginuela sortu zerbait gure diskek eta liburuek ateratzen zuten dirua berriz inbertitzeko eta elkarren barruan. Hola sortu zen eta elkar, eta niretzat oroitzapen ona baizik ez da, eta gainerat elkarren lehenbiziko diska izan zen Peiorekin atera ginuen diska doble urdinura, kriston arrakasta ukantzuena, eta elkarren hasierako biziki ongi etortzen zen. Dei bat jaso genuen elkarretik, gu oso gaztetxoa ginen, eta dei bat jaso genuen, bilera hortakun ginen, eta izan zen Donostin, San Telmo inguruan bulego baten bilera izan zen, eta proposamena bota ziguten diska grabatzeko. Guk esaten diska bat, guk. Hoi izan zen lehenengo proposamena. Lehenengo kontaktua elkarrekin ez genuen sinesten, gaina zer da guri, oso berezitza daukat momentu hori. Beti esaten da, haserak zailak izaten direla, eta gure kasuan ere hala izango zen, baina nik ez dute inpresio hori, behar bada larre motxean ezia izan naizelako edo, dudan oiritxapena edo da, ilusio eta ausardia hundiarekin hasi ginala, eta berak eraman gintuela, egunean, jota fuego, aurrera egitea. Hemezortzi liburu denda iriki ditugu. Gaur egun, zorionez asko aurreratu da, bai idazle, bai autoreetan, gainera maila handi batekin, eta zabaldu da dago produzio hori Euskal Herri guztira, eta edozein liburu, 24 ordutan, edozein liburu dendatan eduki dezakete. Diskoak argitaratuz, liburuak argitaratuz, lan ikaragarria egin du hasieratik elkarrek eta jarraitzen du egiten, eta niretzat elkar da erreferente bat. Esan dezaket ikusi dudala elkarren, leku gutxitan ikusten den zerbait, ez? Dago konpromiso bat euskararekin, konpromiso bat kulturarekin, konpromiso bat herriarekin, eta hori uztartuta profesionaltasunarekin, ez? Kulturari azpiegitura bat emanez,
ezer ez zegoen garai batean sortutako azpiegitura bat gainera, sistema bat emanez kulturari, euskarari, bai produkzio aldetik, bai sortzailei leku bat eskainiz eta aukera bat eskainiz argitaratzeko, gure lanak banatzeko, baita ere gure lanak saltzeko, ere ibilbide guztia eraiki du urteetan, eta nik uste dut oinarri oso sendo bat sortu duela euskal kulturarentzat. Elkardia pertsonak, bada Xavier, eta da Olat, eta Antxine, eta Josebe, eta da Juanma, ez dakit. Ingles esaten den bezala home sweet home, niretzat elkar hori da, nire etxea o nire gurasoen etxea, nolabait esateko, ez da? Bat nu gurasoen etxea dela, etxea bera baino, nun topatzen duzun babesa eta zeintzen zaitxuen, eta maila pertsonalean niretzat elkar nire etxea da. Ni Xabier Mendigurenekin bildu nintzen lehenbiziko egunien, ni gelditu nintzen harrituta, liburuen bat baino gehiago baneukan argitaratu orduko. Baina inoiz ez zitzetan gertatu batean etortzea, halako jaia ni baino gazteagoa zen, gainera mutil bat, ni ere mutil koskor bat nintzen orduan, eta ez dakit 30 urte nituen. Eta batean nire originala nola ekarri zuen gorriz, dena gorria zen. Ni izitu egin nintzen ez, pentsatu nuen, ze gaizki idatzi duen. Eta ez, hasi zen liburua laudatzen alde horretatik, oso ongi dago, baina hau hobetu beharra da. Eta orduan, tratua, Xabier Mendigurena da hori, ongi dago, egiten dutzuna, baina favorez, hobetu. Euskal Herrian mugitzen ginen, baina gero baita ere zabaldu ginen Madridera, Barcelonara, eta gaur egunia estatu guztira banatzen dugu hemen adunatik. Bai, euskal kulturgintzan eta sorkuntzari dagokionean eta profesionaltasunari dagokionean, elkar izan dela lehenengo marka, esango nuke. Euskal Herrian beti biltzen gara gautzak oso modu berezian egiten, bere itxian, esan nahi nuke. Eta militantzia bide batetik doa, eta enpresa, eta profesionaltasuna badirudi pertsebide batzetatik jaten dela. Eta elkarrek, jakin izan du, nik uste dut, bi zera horiek, bi alderdi horiek ustartzen eta nola ustartzen duen bat ez den militantzia proiektu enpresarial batean. Eta gainera, bere buruari mugak jartzen ez dizkion proiektu enpresarial batean eta militantziari ere mugak jartzen ez dizkion proiektu batean. Niri hori gustatzen zait. Elkarren, pixkat haundi sentitzen zara, gu beti oso bidea paletatik ibiltzen gara, gu beti oso txiki sentitzen gara, elkarrekin aritzen zarenean, pixkat haundi sentitzen zara, uko egin behar izan gabe, ez dakit, benetan sentitzen duzunari eta buru barrenean pentsatzen duzunari. Bakite benetakoa dela daukagun harremana eta elkarri diogun errespetua eta maitasuna baita ere, zergatik ez esan. Eta nik benetan zorionak luzatu nahi dizkiet, benetan merezitako saria delako. Eta nabarmenduko nuke euskal kultura nola sustatzen duen, ez? Beti dauzka formula berriak eta beti dabiltz jendea guri ezagutarazten. Nik badakit iparraldean adibidez eta eskual kantuak oso ezagun egin dira eta hoien bitartez eskual problematikari etorri dira jende asko, kantuaren bidez asko. Elkarren lana
hori izan da beti eskuararen alde, eskual kulturaren alde, egunkaria sortu zenean ere hortzen partaide, beti eskuarari buruz egiten den gauza guzietan elkar beti hori izan da. Eta hori eskertzekoa da beren lana, eta espero jarraituko dutela ono beste urteak eta urteak lan hori egiten. Hasi sortzaileotaik zuzendaritza arduradun eta lankide asko eta asko lan profesional konprometitu eta militante bat egin duelako junda lortzen azken finean iritsi garen lekuraino iristea. Zuhaitz batek beste bati esan zion basoa hau da, harri batek harri bati xuxurlatu etxea gara. Ez da ezer berdina izango, nik ez dizut gezurrik esango, maitea naiz zu gabe joango. Gezurra zen mundu hontan etxe bat ez genuenik. Gezurra zen bezalaxe basorik ez zegoenik, da bakarrik naiz ezer izango, maitea naiz zu gabe joango. Orain bizitza gure zain dago, zain dago. Bidea ibiliz, bideak irekiz, bidean edoriz, da jeikiz, bidean biziz, bidean hilez, bidea oniutxi eginez, agian bidean iritsiko dira gure bizitzako garai ederrenak. Bidea ibiliz, bidea irekiz, bidean edoriz,
eta jeikiz, bidean biziz, bidean hilez, bidea honi utxi ginez, zuaitz bate beste bati, harri bate harriari, bihotz bate beste bati, taupada bat munduari. Erdi min egin den herri mina, ilusio bat premiz ekina, elkargabeko Euskal Herri bat elitzateke berdina. Elitzateke berdina. Gaurko aitortzak izan nahi luke, zor dizuegun adina. Jaso urrezko domina, miresmenetik urregorrizko ekarpenari egina, ekarpenari egina. Hau da emozioa eta hau da posa. Badirudi Mari Domingin eta Olentzero aurreatu diala guretzako. Aldun nagusia, jauna, agintariek, kulturzaleak, elkarkideak, elkarreko lankideak, arratsalde on denei. Elkarreko fundazioko lehendakari bezala, niretzako izugarrizko ohorea da dominau jasotzea. Elkarlanean egindako lan batengatik gainea. Eta gainea jasotzen dut elkarkide eta famili guzien izenean. Beraz, bihotz-bihotzetzik zorion eskerrak eman nahi dizkiot Gipuzkoako Foru Aldundiari. Dominau, pentsatzen dut, ahalik eta ondoen egindako lan baten ondorioa dela. Baina dominau ere, niretzako, ni sortzaileetakoa naiz, hasierakoa, belaunaldi zaharrekoa, eta dominau baita ere niretzako bada inflexio punto bat. Jadanik, beste belaunaldi bat dago lanean,
kudeatzen elkarreko etorkizuna, gaurkoa eta etorkizuna. Beti ere, xede berdinekin. Euskera eta euskal kultura sustatu eta garatzea. Eta hortarako, ekonomia eta enpresa kulturaren baitan jarriz. Pentsatzen dut, behaientzako ere, gaur egun kudeatzen duten entzako, pozgarria dela jasotzea domina hau. Beradia, kudeatu, eta kudeatuko denak etorkizunean. Eta posartik aparte, domina hau ere, pentsatu dut, auspoa emango diela aurrea segitzeko. Eta batez ere, datozen erronkei frente egiteko. Elkar fundazioarenak diran enpresa guzien zuzendari nagusiari, bera dialako aurrera jarraitu behar duten nahiko nioke hitza eman. Bere eskutan utziko dut nolabait etorkizuneko eta elkarren geroa nola ikusten dan, edo nola hausnartzen dugun, Mikel Esnaliri. Baina bukatu baino lehen, esan nahiko nuke, gogoan ditutela, gurekin hasi eta gaur egunean ez daudena gurekin. Beraiena ere bada domina hau. Mikel, nahi duzunean. Diputatu nagusi jauna, agintariak, lankideak, kulturzaleak, euskaltzaleak, lagunak, arratsaldeon. Ohorea da niretzat zuekin hitz hauek partekatzea. Ohorea egoitza honetan Gipuzkoako Foru Aldundiaren urrezko domina jasotzen ari garelako. Eta ohorea elkar zuen aurrean ordezkatzeko aukera eman didatelako nire lankideek. 50 urtez aritu da elkar euskarak eta euskal kulturak bere garapenerako dituen beharrei erantzuten saiatzen. 70ko hamarkadan hasi zen. Garai haietan itolarrian bizi zen euskal kulturari arnasbideak bilatzeko kezkak eraginda. Dena zegoen egiteke. Euskarazko liburu eta musikaren eskaintza urria zen. Gainera, enpresa egitura sendoak falta ziren gero eta handiagoa zen gizarte eskariari erantzuna ahal izateko. Transizio urte zorabiagarriaietan hasi zen elkar gerora bere enpresa egitura izango zena egituratzen. Garai hartan sortu ziren elkar argitaletxea, Zabaltzen banaketa enpresa edota Zabal eta Bilintx lehen libururendak. Ondoren, 80 eta 90ko hamarkadatan kulturindustria euskaldun baten garapenerako ezinbestekoak ziren sostenguko egiturak eraikitzen aritu zen. Euskal Herrian zehar, liburu dendakatea edatuz, banakatea sarea profesionalizatuz, musikaren alorrean diskoetxeak sortu eta grabazio estudioa eraikiz, eta argitalpenetan aur gazte eta helduei zuzendutako gai ugarietako kalitatezko edizioak burutuz. 86an Elkar Fundazioa sortu zen. Zeinen baitan jaso ziren ordurarte metatutako enpresa eta ondasunak. Horrela, hastapeneko helburuak etorkizunean ere taldearen xede izango zirela bermatuz. Garai hartan ere, baliabide bila, Espainiar estatu mailako edapenari ekin zion elkarrek. Banaketa Madril eta Bartzelonan abiatuz, gaur egun arte, non estatu osoan egiten duen lan, liburu, testu liburu, papertegi eta jokoen banaketan. Mendeberriarekin, taldearen edapenaz gain, digitalizazioaren eskutik sektorearen eraldaketa iritsi zen. Ordura arte, egonkortuta zegoen sektore eredu oso bat aldatuz. Irakurtzeko euskarri berriak, testuliburuen digitalizazioak, onlineko konsumoak, kultur produktuen desmaterializazio gero eta handiagoak aldi berean bat egin duten eraldaketa indar bilakatu dira
sektore osoaren joko arauak aldatzeraino. 50 urtez aritu da Elkar bere xedea bete nahian. Hau da, euskara eta euskal kulturaren sustapena modu eraginkorrean egiten. Enpresa eta ekonomia euskara eta euskal kulturaren zerbitzura jarriz. Era horretara, euskarak ere izan dezan kalitatekoa, anitza eta profesionala den kulturindustria propioa. Eta bitarte horretan, bidea egin dugu herritar eta erakunde guztion partaidetza bilatuz. Kulturgintza guztion eginkizuna dela sinetsiz, erakunde publiko eta gizarte eragileena. Bidea egin dugu euskal kultura adierarik zabalenean eta irekienean ulertuz. Geure eta beste kulturen arteko elkar eragintza onartu eta bultzatuz. Kanpoko eraginak konplexu eta mimetismorik gabe onartu eta izpiritu berdinez geure kultura ere nazioartekoan txertatzeko alegina eginaz. Euskal kulturaren normalizazioa indartzen saiatu gara. Ez dadin bilaka, ez kultura marginala, ez kultura klonikoa. Bidea egin dugu euskaldunen topagune izaten saiatuz. Alderdikeria, itxikeria eta jarrera baztertzaile guztien gainetik, euskal kultura modu integratzailean ulertuz, eta joera eta indar mota ezberdinak elkarlanean uztartuz, esklusibismorik gabe. Bidea egin dugu gizarte modernoan eta mundu zabaleran kultura sortu, garatu eta zabaltzeko eduki baditugun giza baliabidei, baliabide ekonomikoak jarriz. Euskal kulturaren garapenerako azpiegitura ekonomikoak eraikiz. Eta zorionez, ez gara bakarrak izan bide hori egiten. Elkarren sorrera, belaunaldi eta garai baten emaitza da. Eta elkarren antzera, hezkuntza, euskalduntze alfabetatze, edabide eta kultura alorreko beste hainbat herri ekimen ere bai. Ondoren etorritako belaunaldien kontzientzia ernatzeko, konpromiso berriak elikatzeko ekimen baliagarriak. Euskaraz bizitzeko moduak egikaritzeko beharrezkoak. Indar eraldatzaile eraginkorrak erakunde publikoen ekimenarekin batera. 5 hamarkadatan kultur sortzaileen eta sorkuntzaren eskutik garaian garaiko behar erronka nahi eta kezkei kulturatik, kultur edukien bidez, erantzuna bilatzeko bitartekari lanean aritu gara. Horrela argitaratu ditugu milaka liburu eta disko, ehunka idazle edo musikarien sormen lana. Horrela, Euskal Herriko argitaletxe pribatu zen publikoen argitalpenak merkatu zabalean ikusgarri egiten eta eskura jartzen lagundu dugu. Euskal Herriko saltoki handi edo txikiekin epeluzeko harremanak eraiki ditugu. Euskal Herriko ikastola eta ikastetxe sare publiko zen kontzertatuan milaka ikaslerengana iritsi gara euskal kurrikuluma oinarria duen ikasmaterial berritzailearekin. Aurrera begira, asko eta askotarikoak dira elkarrek etorkizunean dituen erronkak. Eraldaketa digitala, enpresa sostengarritasuna, euskal kultur sistemaren ahuleziak gainditzea besteak beste izango dira gure kezkak hurrengo hamarkadetan. Hauei aurre egiteko, iraganean bezala, etorkizunean ere lankidetza izango dugu oinarri. Esperientziak erakutsi digulako, eragileen arteko lankidetza indar biderkatzailea dela. Indarrak bateratuta eta elkar lagunduz egin dezaketela aurrera euskal kulturak zein euskal kulturgintzako eragileak. Hurrengo hamarkadan ere, euskal liburugintza eta musikagintzaren unibertsoa elkarlanean eraikitzen saiatuko da elkar. Sektore osoari begira, liburu eta musika katearen eragileekin proiektuak partekatuz. Izan edizioan, izan logistika edo merkaturatzean, edo izan liburu dendekin lankidetzan. Sektorearen aldaketari, sektore gisa aurre egitea da helburua. Eta horretarako lankidetza zenbat eta eremu gehiagotara zabaldu, orduan eta eraginkortasun handiagoa lortuko dugu.
50 urtez aritu da elkar Euskararen herria egiten saiatzen. Bitarte horretan, bere enpresa eredu bereizgarria hormatzen joan da. Jabetza Elkar Fundazioaren baitan bilduz, eta beti gizarte ekonomia izaeratik hurbil. Enpresa barrura begira, kultur sektoreak baimentzen dituen baliabide urrien banaketa egiteko orduan, barne ekitatea eta berdintasuna lehenetsi du elkarrek, norbanakoaren aberastearen aurretik. Eta kanpora begira, irabazi asmo ekonomikoa bezain beste kultur irabazia bilatu du. Kulturak emandakoa kulturara bihurtuz berriz. Era horretara, elkarrek erakutsi du posible dela printzipio etikoetan oinarrituta garrantzizko eskala duen herri proiektu eraginkor bat eraikitzea, merkatu zabalean lehiakorra eta profesionala dena. Alagaina, elkar katebegi bat besterik ez da euskal kultur industriaren katean. Kate luze horrek gaur-gaurkoz bere osotasunean bideragarritasun duin bat lortzeko zailtasun estrukturalak ditu. Euskararen kultur merkatuak duen tamaina mugatuak eragozten baitu sortzaile kultur enpresa edo egituretan prekarietatea gainditu eta egonkortasunera iristea. Gure kulturaren berri mundura azaltzeko saiakerak gutxietsi gabe, zoritxarrez premiazkoagoa da gure albokoei, gu bezalako euskaldunei, gure kultura ikusgarriet egiteko ahaleginetan asmatzea. Nola lortu euskaldunok gure kulturaren kontsumitzaile aktiboagoak izatea? Nola lortu inguruan ditugun eta kontsumitzen ditugun beste hizkuntzetako kulturekin elkarbizitza orekatuagoa bat izatea? Beharrezkoa dugu gaur egun bizi dugun egoera gainditu eta kultur egiturak indartzea euskararen inguruan ardaztuz. Hori da hain zuzen, hurrengo hamarkadatan elkar bitarte, erakile guztiekin lankidetzan gainditu beharko dugun erronka nagusia. Eta bide horretan, erakunde publikoek ere beren egitekoa dute. Kultur politika sendo eta ausartak behar dira. Eta horiek elkarrekin eraikitzera jo beharko genuke. Eskuz esku erakunde publikoak eta herri eragileok. Euskaraz bizi eta garatu nahi duen herri eta herritarrak izan badira. Kultur proiektua ahalik eta sendoena egikaritzen jarraitu beharra dugu. Kultura norbanakoen ongizaterako eta komunitate jantzi justu aurrerakoi eta demokratikoago baterako giltza dela ulertu behar dugu. Etorkizuneko euskal gizartearen balio eskalan merezi duen lehentasuna izatea bultzatuz. Horrela ikusi zuten, duela 50 urte, proiektuen oinarriak jarri zituzten kulturgileek. Asko da, haiei eskertzeko eta aitortzeko duguna. Joseba Jakak eta Jose Mari Sorsek, Jaka nahiek, Sorsa nahiek, Jose Inazio Lizarragak eta beste askok kulturarekiko zuten bokazio hura, enpresari izateko bokazioarekin uztartu izana, eskuzabal jokatuz, emankorra izan da euskaldunontzat. Eskerrak zuei. Eskerrona, alaber, 5 hamarkadatan modu batera edo bestera, proiektu hau elikatzen jardun duzuen bezero, lankide, sortzaile, elkarte, erakunde, kulturgile, kulturzale eta lagun guztiei. Eta gure barkamen eskaera zintzoa huts egin diegun horiei. Eskerrik asko, Gipuzkoako Foru Aldundiari, gaurko egunean elkar taldeari emandako sariagatik eta ekitaldi honetara hurbildu zareten guztioi. Mila esker bihotzez, elkar taldea osatzen dugun guztion izenean.
Herri ordezkariak, elkarreko kideak, lagunak, arratsalde on guztioi. Borgesek esana omen da, gizakiak sortutako tresna guztien artean, liburua dela miresgarriena. Izan ere, bere esanetan, gainontzeko lanabesak gorputzaren luzapen diren bitartean, liburua imaginazioaren eta memoriaren zerbitzura soilik dago sortua. Liburuekiko eta oro har kultur sorkuntzarekiko miresmenak lotzen gaitu ziur asko ekitaldi honetan gauden denok. Lilura unibertsal horrek eta euskarak, euskal kulturak, topo egiten duten elkarrugune zabalean batu gara gaurkoan. Sentipen hortatik abiatuz, herritar naiz euskaldun gisa, baita diputatu nagusi naizen aldetik ere, plazer eta ohorea handia da ekitaldi honetan zuei guztioi harrera egitea. Urrezko domina da, aldundiak antolatzen dituen hitzordu guztien artean kutxunena. Lurralde gisa partekatzen ditugun eta etorkizunean partekatu nahi ditugun balio garrantzitsuenak berresteko parada eskaintzen digulako, aitortuz balio horiek garatzeko lanean gehien nabarmendu diren gipuzkoarren lana. Halaxe da zalantzarik gabe gaurkoan ere. Etxeparek dagoeneko ohertarazi zuen, orain dela ia 5 mende, beharrezkoa genuela euskaraz liburuak argitara eman eta zabaltzea gure hizkuntza jalgi zedin plazara. Izan zedin euskaldunentzat solasgai eta gozagarri, euskal herritarren imaginazioaren eta memoria kolektiboaren pizgarri. Gaurdaino ekarri gaituen konbentzimentua da hori. Eta nolabait, uste sendo horretatik abiatutako ibilbide bati aitortza egiten diogu ekitaldi honetan. Ez ginatekeen gaurdaino ailegatuko, ez behintzat euskararen herri bezala, Etxepararen grina etenik gabe berritzen ari zaretenon lanik gabe. Elkar taldeari Gipuzkoak urrezko domina ematean, euskararen eta euskal kulturaren zabalkundean egindako lan nekaezina saritzen dugu. Aitortzen dugu, 5 hamarkadaz dagoeneko, gure hizkuntza garatzen eta euskal kultura sustatzen egindako ahalegin erraldoia. Errekonozitzen dugu, modu eraginkorrean eta eredugarrian, Gipuzkoari eta Euskal Herriari egindako ekarpen erabakigarria. Horregatik, beste ezeren aurretik, bihotz-bihotzez, zorionak eta eskerrik asko esan nahi dizuet, elkar talde osoa osatzen duzuen kide eta langileoi. Gogoan izan nituzke baita ere esan den bezala, hastapenetan proiektuaren muinean edo ingurumarian egondako aitzindariak. Dagoeneko tamalez, gure artetik joanak dira horietako asko. Guztia ditugu gogoan urrezko domina ematean. Ibilbide zabal eta emankor horretan, alea jarri duzuen orori, beraz, zorionak eta eskerrik asko bihotz-bihotzez. Artean diktaduraren garai bortitzek gogor zirauten, 1972an, Baionan elkarren hasia egin zenutenean. Euskara batua lehen pausoak ematen hasia zen ordurako. Herriaren eta hizkuntzaren aldeko militantziatik abiatuz, euskararen galerari aurre egiteko determinazioz, euskal kulturaren borborra Euskal Herri osora zabaltzeko konpromisoari ekin zenioten. Ibilbide honetan guztian, zaila da imaginatzen zenbat amets, desafio, berri on, arazo, adostasun, eztabaida eta kezka bizitzea tokatu zaizuen. Eraikitako guztia suntsitzeko eraso bidegariak ere pairatu dituzue tamalez. Eta hala ere, asmatu duzue aurrera bidea bilatzen, etenik gabe berritzen,
beti ere hasieratik finkatutako oinarriei eutsiz. Zuen lanarekin, adierazpide bat eman diozue, makina bat idazle, musikari eta oro har sortzaileri. Kalitate eta profesionaltasun parametroak gidalerro hartuta egin ere. Eta horrekin bat, sortzaile naiz kultur alorreko langile, guztien lana duintzeko premia azaleratu duzue zentzu handiz. Aldi berean, euskararen eta euskal kulturaren unibertsoaren ateak zabaldi dizkiozue hainbat eta hainbat belaunaldiri. Kontaezina da zuen diskoen eta liburuen laguntzarekin hazi eta ezi diren aurren eta gazteen kopurua. Horrekin guztiarekin sortu eta elikatu duzue baita ere herritarron kultura nahia, euskaraz lan egiteko, gozatzeko eta bizitzeko gogoa. Jon Sarasuaren iritziz, kulturgiltza erregai simbolikoa da hiztun komunitate batentzat. Komunitatearen bizi nahia elikatzen duen energia iturria alegia. Euskaldun izatea ametsa ere bada, eta kulturgileek ageriago edo oharkabeago amets horren erregaia ekoizten laguntzen dute, dio Sarasuak. Elkartaldeak iturri hori etenik gabe berritzeko eta bideragarri egiteko lanean berebiziko ekarpena egin du. Erakutsi duzue gainera, kulturgintza eta euskalgintza ere gure ekonomiaren motor garrantzitsu direla. Gure herrian, kultura ere industria izan daitekeela, eta ez hori bakarrik beharrezkoa dugula industria eta enpresa izatea. Gizarte kohesiorako funtsezkoa den ekonomia sozialaren balioetan oinarrituz egin duzue gainera. Berdintasuna, partaidetza, berrikuntza eta lankidetza oinarri hartuta. Horregatik guztiagatik, elkar taldearen jarduera erabakigarria da nire hitziz, euskararen eta euskal kulturgintzaren azken hamarkadetako edapena ulertzeko. Ez da bakarra izan noski, kulturgintzaren ahalegin nekagaitz horretan, baina trakzio eta eredu funtzioa eduki du zuenak nire irudiko. Ez nuke goraipamenetan luzaro jardun nahiko. Dagoeneko luze eta zabal entzun ditugu elkartaldearen gailurrak eta lorpenak. Zuen baimenarekin baina, 3 gogoeta jorratuko ditut, labur bada ere, euskararekin eta euskal kulturgintzaren etorkizunarekin zerikusia dutenak. Lehen hausnarketa, irakurzaletasuna. Aipatu dugu, zeinen garrantzitsuak diren liburuak memoria kolektibo horren eta hiztun komunitate baten erregai simboliko gisa. Adierazleek diotenez baina, irakurzaletasuna behera egiten ari da, baita gure herrian ere. Ertz asko dituen errealitatea da. Baina zalantzari gabe, euskal kultur kontsumoan eragina duen fenomenoa da. Gure gizartearen baitako elkarbizitzari eta demokraziari berari eragiten dion auzia ere bai. Liburuek eta oro har, hauek irakurtzeko konzentrazio eta gozamen gaitasunak pentsamendu konplexura eramaten gaitu. Pentsamendu konplexua berriz, hiritar kritiko izatera. Eta zinez uste dut, konplexutasunean beren burua kokatzen jakingo duten hiritar kritikoak ezinbesteko ditugu gure herriaren gaur egungo eta etorkizuneko desafioi aurre egiteko garaian. Irakurzaletasuna, esan dudan lekuan, jarri dezakegu kulturzaletasuna baita ere. Agerikoa da, premiazko dugula gure artean euskal kulturarekiko atxikimendua eta konsumoa auspotzea. Gizarteko kapa berrietara zabaltzea. Baita belaunaldi berrien interesa piztuko duten produktuak sortu eta ezagutzera ematea ere. Gaztelaniaz bizi diren eta bizi den gazte jendea. Euskaratik urrun sentitzen diren pertsonak. Atzerritik gurera etorri direnak. Lan mundu erdaldunean bizi direnak. Edota euskara hezkuntza eremura mugatzen dutenak. Badira euskarara hurbildu behar ditugun hainbat kolektibo.
Ahalegin partekatu horretan, funtsezkoa da dagoeneko euskal kulturgintzaren lana, guztion artean indartu beharrekoa. Bigarren hausnarketa, euskara. Ukaezina da, azken 40 urteotan gure hizkuntzaren biziberritzearen alde urrats benetan importanteak eman ditugula. Bidean trabak izan badira ere, eta badiraute ere, bagoaz aurrera. Euskarak milaka hiztun irabazi ditu, gaztetu eginda. Hein handi batean, elkarrena bezalako herri ekimenei esker. Baina erronka berriak ere sortu dira, tartean, gainditu beharrekoak nahita ez, geldialditik eta geldialdirik egon ez dadin. Hoien artean nagusiena ziur asko, hizkuntzaren erabilera indartzea bera. Datu soziolinguistikoei erreparatzen badiogu, gure lurraldea Gipuzkoa da lurralde euskaldunena. Abantaila dugu horretan, baina baita ardura ere. Gehiago egiteko eta arrisku handiagoak hartzeko aukera eta betebeharra dukagu. Eta hala egiteko borondatea eta konpromisoa dugu. Halaxe berretzi nahi dut, hemen eta gaurkoan. Gure hizkuntzaren inguruan herri adostasunak lortu eta etorkizunerako ibilbide horri bateratu bat abiatu behar dugu. Komunitate sendo, kohesionatu, anitz eta euskaldun baten alde, urrats berriak eman behar ditugu lankidetzatik. Gipuzkoak aurrera begira daukan desafio nagusienetako bat da hori. Hirugarren eta azken hausnarketa, elkarlana. Aurreko bi ideiek hirugarren gogoeta honetara daramate. Gaur bezalako egun batez, 2008an, hilosteko urrezko domina eskaini genion Mikel Laboari hemen bertan. Beste hainbat lagunekin batera, gurekin izan genuen Xabier Letea handia hemen. Lotxagabe eta Xaloani, zera galdetzea okurritu zitzaidan, sari osteko solas informalean. Zure iritziz, Xabier, zeinek eman dio gehiago Euskal Herriari? Herri mugimenduek, ala herriaren erakundetzeak. Ez bairi gabe, alaxe erantzun zidan, biek. Leteren irizpide argiari lotuz, zintzoki eta apaltasunez azpimarratu nahi dut, herri ekimenak azken hamarkadetan euskarari eta euskal kulturari egin dion ekarpen itzela hil ala bizikoa. Elkartaldearen ibilbidea horren lekuko. Zintzotasun eta apaltasun berarekin aldarrikatu nahi dut, erakundeon eta herri eragileon arteko lankidetzaren onura biderkatzailea. Hizkuntza gutxitu garen heinean, mundu eta gizarte aldakor honen erdian ezinbestekoa dugun elkarlana. Erakundeon aldetik, biztan da, gure gain dugu kulturgintzaren alde oraindik eta gehiago, are eta hobekiago egiteko ardura. Eta ezin diogu ardura horri uko egin. Baina modu berean, aurrean ditugun desafioen aurrean, ziur nago erakundeen eta euskararen gizarte mugimenduen aldeko elkarlanetik etorri daitezkela pauso berriak. Pauso berritzaile eta eraldatzaileak. Zintzoki bezain irmoki sinesten dut bide horren eraginkortasunean eta potentzian. Hala erakusten digu elkartaldearen ibilbideak eta bide luze horretan lankidetzan gauzatu ditugun egitasmo eta proiektuak. Gaurko ekitaldia probestuz, nire konpromisoa eraikitzu nahi dut, elkarlan horretan sakondu eta pauso berriak emateko. Gure herriak eta hizkuntzak, euskal kulturgintzak, bizi dituen gabezia eta desafioei lankidetzatik egin eta apustu berriak egiteko konpromisoa. Karmele Jaiok pandemia betean Euskadi Literatur Saria jaso zuenean, aipatu zuen herri baten memoria bere literaturan, bere kulturan geratzen dela. Kultura dela, alegia, gizarte baten urrengo belaunaldiari, gizarte batek urrengo belaunaldiari uzten dion testigantza. Horrela zion idazle gasteiztarrak. Gu hilko gara, baina zer utziko diegu urrengo belaunaldiei ez bada gure kezken, pozen, gure galderen eta ideien testigantza. Ez bada gure kultura, gure hizkuntza.
Zorionak, elkartaldeko kide guztiei, orain arteko ibilbide emankorragatik. Aurrerantzean ere, opa dizuet, euskal kultura eta euskara etenik gabe elikatzen eta berritzen jarraitzea. Ahalegin partekatu horretan, bidelagun izango gaituzue. Eskerrik asko. Begiratu atzean, hortzi mugak zutan, gure begien zerutan. Begiratu maitea, amildegi ertzak, biziak hilak, ametsak. Ez bilatu gauean, izarrura, gure begitan piztu da. Ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean, malko baiei esker, orain itxasoa gara, orain itxasoa gara. Orain hemen gaudela, bide gurutzean, utz beldurrak atzean. Ez gara izan onena, behar bada, baina gure bizitza izan da. Mendetako kanta erditu da, gure ordua heldu da. Ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean, malko haiei esker, orain itxasoa gara, orain itxasoa gara. Ez galdetu inoiz zer galdu genuen, gure ametsaren bidean, izan garelako, oraindik ere bagara, da betik izango gara. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean, malko haiei esker, orain itxasoa